Bertako partaide bakoitzak ez dakala oso argi bere funtzioa zen, dena desastre egiten dute. Eta hoain kontatuko dute, nola egiten duten hori dena desastre. Orduan, etorri daitezela mesedez, banku hortako lapurrak. Bueno, lapurrak diru ematea etortzen dira lapurtzea ez, eta ikusiko dugu harrerakoak, rezepziokoak zerta etortzen dira. Harrerako goi esaten, ikusiko dugu haber seguridadeko ez esaten dute. Segurtasuneko Urreko talde berriz, zuzendari, bankuko zuzendari. Eta urreko taldeak pixka kontrola erabatzen dut polizia. Eta azkeneko taldea klientia bezala.